Familia enpresan jarraikortasuna. Alargunaren eta izatezko bikotekidearen zenipartea. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresaren elkartea eta KGNTen arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresen jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. Familia enpresen oinordetza planifikatu eta antolatzerakoan, 5/2015 legea, ekainaren 25koa, Euskal Zuzenbide Zibilari buruzkoak eskaintzen dizkigun muga eta aukerak baloratu behar dira. Hau da, oinordetza testamentuen inguruko aldaketak hain zuzen ere. Aldaketa hauek, kasu batzuetan determinanteak edo behintzat eragina izan dezakete familia enpresaren jarraikortasuna bermatzerako orduan. Horregatik, 5/2015 legea ekainaren 25koaren aldaketak aztertzen ari gara proiektu honen zehar. Batez ere, familia enpresen oinordetzan eta jarraikortasunean eragin zuzena daukatenak. 5/2015 legea, indarrean jarri artean, titularrek ez zeukaten testamentua beraiek nahi bezala egin ahal izateko aukerarik. Hau da, behartuta zuten familia enpresaren edo beste ondasunen oinordetza nahitaezkoz legez ezarrita zegoen bezala egitera. Beraz, titularrek ez zeukaten testamentua nahi bezala egiteko askatasunik. Nahitaezko oinordetza hauek kasu batzutan egokiak ziren, baina gehienetan kaltegarriak bihurtzen ziren batez ere, ikerketa honetan analizatzen ari garen ikuspegitik. Hau da, familia enpresen jarraikortasunaren ikuspegitik. Dakigunez, Euskal Autonomia Erkidego osoan, zeniparte bakar bat ezartzen du lege berri honek, hau da, baterakoa. Aialako haranaren salbuespenarekin beti ere. Ondorengoen zeniparteren zenbatekoa edo jaso beharrekoa, kopuruari dagokion jarauntziko ondasunen eren batekoa da. Gainera, zenipartea ondorengoen artean askatasuna ez esleitu dezake titularrak, eta baita, zeniparteak galarazi ere ondorengo bati edo batzueri. 5/2015 legeak 59. artikuluan eta 51. artikuluan ezartzen duen bezala. Baina, zer gertatzen da izatezko bikotekidearen eta alargunaren zenipartearekin? Ze aldaketa burutu dira alargunaren eta izatezko bikotekidearen erregimen ekonomikoan? Galdera hauek eztabaiden eta ustekabekoen sortzaile izan daitezkeela enpresa unipertsonalen eta familiar titulartasunaren oinordetzan. Lehenik eta behin, kontutan izan behar dugu, lege berriak oinordetzan izatezko bikotekideak eta zen harremazteak parekatzen dituela. Beraz, titularraren heriotzaren kasuan, izatezko bikotekideak eta alargunak oinordetza eskubide berberak izango ditu. 5/2015 legearen 57. artikulan adierazita dagoen bezala. Zenipartendunak dira, seme-alabak edo ondorengoak edozein gradutan. Eta alarguna edo bizirik dirauen izatezko bikotekidea, horren gozamen kuota dela bide, eta beti ere beste jaraunzile mota guztiekin batera. Bestalde, 5/2015 legea, ekainaren 25koak, 52. artikuluan izatezko bikotekidearen eta alargunaren zenipartearen buruz ondorengo hau adierazten du. Alargunak edo bizirik dirauen izatezko bikotekideak gozamen eskubidea izango du, kausatzaileak utzitako ondasun guztien erdien gainean, ondorengoekin batera agertuz gero. Ondorengorik izan ezean, gozamena izango du ondasunen bi herenen gainean. Hau da, alargunak edo izatezko bikotekideak eskubidea dauka akzioen eta partizipazioen dibidenduen eskubideak jaso ahal izateko. Alargunari edo izatezko bikotekadari usufruktuaren amaieran dagokion eskubideak Real Decreto Legislativo 1/2010, 2 de julio 128. artikuluan ezartzen ditu. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresaren elkartea eta KGNTen arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresen jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara.